Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, biderkadura eskalarra eta angelua ikusiko dugu. Ariketa hau egingo dugu. U vektorea eta V vektorea jakinik, kalkulatu behar ditugu biderkadura eskalarra, vektoreren modula eta angelua. Orduan, gogoratu, hemen duzue, biderkadura eskalarren formula bi eratan lortzen da. Modulua eta eratzen duten angelua jakinik, edo haien komponenteak jakinik. Orain, hemen, biderkadura eskalarra kalkulatzeko, koordenatuak dakizkigu, hori elabiliko dugu. Biderkadura eskalarra izango da, 0 bider bat, gehi bi bider erro hiru. Hau 0 denez, bi erro hiru izango da. Gogoratu, biderkadura eskalarra zenbaki bat dela, eta ez vektore bat. Gero, modulua kalkulatzeko Pitagoras egingo dugu. Hau da, lehenengo koordenatua berbi, eta bigarrena berbi. Hau 0 denez erraz, bi izango da, eta hemen modulo V kalkulatzeko gauza bera errepikatuko dugu, bat berbi, erro hiru berbi, eta orduan izango da bi, bat gehi hiru lau, erro lau, bi. Orain angelua kalkulatu behar dugu. Angelua kalkulatzeko, erabiliko dugu lehenengo formula eta kosenoa bakanduko dugu. Orduan formula da biderkadura eskalarra eta moduluak zatitzen. Zer gertatzen da? Ariketa honetan dena kalkulatu dugu. Bi erro hiru izango da biderkadura eskalarra, bi eta bi. Simplifikatzen dira hauek, eta geratzen da erro hiru zati bi. Kosenoan. Erro hiru zati bi, trigonometria ikasi baduzue, angelu tipiko bat da, ohikoa, eta koseno erro hiru zati bi, orduan hori da, 30 gradu. Bestela, kalkulagailuan, zif koseno, arko koseno, erro hiru zati bi idatzi, eta 30 esango du kalkulagailuak. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik, eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.